ustu Trumpek jo duenean, mailuarekin hiltzea, Marine Le Penek amestu ote, du Frantzia zuritzea. Iztegitatik kendu ote du, Rajoik erabakitzea, normala ote da poliziak Senegaldar bat hiltzea. Neri tokatu zait muga ertzean, sortu eta handitzea, ta ikasi dut igurtziezkero, deus ezten dela klitxea. Gure herri honek badaki zer den, mututuei aditzea, ta arresiak atxeman arren, zubigintzan aritzea. Txalo horiek sustrai kolina Xilabako txapela jaso zuen bertsolariarentzat izan ziren, iparraldeko bertsolarien txapela jantzi zuelako larun batean Urruñako artista handiak. Egunon eta ongi etorri. Egunon eta mila esker. Urruñan sortu, baina Iruñean bizi zarena, ez da? Arrotxapean egin zuzen ere, eta Trumpekin hasi, eta arrotxapean atxilotu zuten Senegaldar horrekin amaitu zenuen bertsoa. Bai, bueno, munduaren irakurketa bat, ez? Azken astetako notizien eta buruan denok dabilzkigun aipagaioien zerrendatxo bat, eta gero norbere jaioterritik pasa eta aurrera begirako iraganetik ateratako konklusio bat, ez? Ezakit, baneukan zeini eskaini txapela bestela ere agur personalago bat egiteko aukera baneukan, baina uste nuen, eta uste dut, bersolari batentzat importantea dela ere bere munduari edo bere inguruari erantzutea, eta zentzu hortan, aur horren alde egin nuen, eta egia esan asko poztu nahi zeuki duen oi hartzunagatik, eta esaterako aurreko astelen edo asteartean Iruñako aldeztarretik paseatu eta Katakrrakeko erakus lehioan ikusi nuenean idatzita sorpresa eta poz handia eman zidan. Bigarren aldiz irabazi duzu gainera Xilabako txapela. Bi txapelekin sentsazio ezberdinak izan dituzu? Nola jantzi duzu bat eta nola jantzi duzu bestea? Bueno, bi txapelak bizitzako momentu ezberdinetan iristen dira, ez, normala den bezala, eta sensazioek askotan gorputzaldi edo momentu bat irantzuten diote, ez. Nik orain dela 4 urte oso Xilaba katastrofiko bat egin nuen niretzat, oso sensazio eskasekin gelditu nintzen, eta inflexio puntu bat izan zen niretzat, eta bueno, pixkat hortik aurrera hasi nintzen, labur esan da, pentsatzen ze bersolari izan nahi nuen, edo nola egin nahi nuen bersotan, edo ikusten nuen aldaketa baten beharra, eta inertzia batzuekin puskatzeko beharra, eta erabaki batzuk hartzeko beharra, eta kontzientzia hartze baten beharra, ez? Horban zentzu hortan, orain dela 2 urteko txapela, bide baten hasiera auspotzeko balio izan zidan txapela izan zen, arantza bat kentzeko balio izan zidan, pixu bat kendu nuen bizkar gainetik egia esan. Eta oraingoa ezberdina izan da, 2 urte hauetan segidut bide bat egiten, eta txapelketa honek gehiago harrapatu nau, orain dela 2 urte baino bersolari hobean nintzela frogatzeko gogoarekin,
azken 2 urtetan evoluzionatu nuen hori erakusteko gogoarekin, eta ez dakit, pixkat, sensazio bat neukan, jostailu berriak neuzkala, eta jostailu horiek erakutsi nahi nituela, ez, edo pixkat azal berrituta nentorrela, eta izan itzaken azal ezberdin horiek erakusteko gogoa neukala, ez, orduan, bigarren txapela gehiago da, hori egin izanaren, edo hortara usartu izanaren satisfazio bat, ez. Eta zure bizitzako momentuarekin bat zetorren bertxokera agertu nahi zenuela bertan. Zure mundu txikian ere gauza haundia gertatu direlako, ezta? Aita izan zarelako eta horregatik ere Sustrai Kolina zorionak emateko moduan gaude, ezta? Ez dakit zenbateraino egiten duzun lo. Bueno, lo egiten dut eta bueno, bestela ere nekatu oheratu arren zoriontsuago jaikitzen naiz eta horrek askotan loago baino gehiago balio du, ez? Bueno, bai, egia da, ume bat sortu dela gure etxean, orain dela 3 aste, eta bueno, etapa gozo batean nagoela, ez? Baina nik esaten dudanean, nire bizitzako momentuarekin badatorren bersokera bat erakutsi nahi dudala, ez da bakarrik umearen kontua, ez, hori baino zerbait zabalagoa da, esaten dudanean hori, esan nahi dut, 34 urteko persona bat naizela, Iruñan bizi dena, baino Urruñan sortutakoa, gusto batzuk dituena, ezaugarri batzuk dituena, bizimodu konkretu bat daramana, aukera batzuk egin dituena, pena batzuk dauzkana jadanik, zauri batzuk daramatzana, desilusio batzuk daramatzana, baina era berean etorkizuneko perspektiba bat daukana. Ez dakit, ez koktel horren batura bat edo koktel horrekin bat datorren jarrera eta bersokera bat. Eta erakutsi nahi izaten dut, eta lehen esan dudan bezala gainera, ni bizi naizen munduari erantzuten saiatzen dena, ez? Batzutan hortarako atera berri izaten da inertzia batzuetatik, ze norbere baitara bildu eta ikusi benetan zu nun kokatzen zaren gauzekiko eta zu nun kokatzen zaren egiten duzunarekiko, ze batzutan egiten duzuna gehiago da inertzia bat edo gehiago da errekan bera joatea kuestionatu gabe zer egiten ari zaren, eta normalean hola hasten zarenean pareta jotzen duzu nahiko azkar. Galdera asko egiten dizkiozu eta sakonak gainera zure buruari, ez da? Bueno, saiatzen naiz, esan nahi dut, niretzat bersoa bada nire bizimodua. Nik horri dedikatze dizkiot nire ordu gehienak, saiatzen naiz, apustu bat eginda daukat, edo autu bat eginda daukat horri dedikatzeko nire bizitzako ordu honenak. Urte osoa txapelketari begira egoten zarete goi mailako bertsolariak esate baterako? Bueno, ez da txapelketa bakarrik, nik astero eukitze ditut saioak, eta astero maila bat eman behar izaten da, eta azkenean agian txapelketak dira erakusleiorik handienak edo jartzun gehien daukatenak, baina zuk urte osoan ez baduzu saio hon bat egiten, txapelketa garaian nekez egingo duzu saio honik, beraz, hau ere lanketa etengabe bat da, eta ez pentsa gauzak egun batetik bestera ateratzen direnik, eta probatzen zabiltzan hori, lehen aldian igual txiripaz etorriko zaizu, baino lanaren bidez bakarrik lortzen duzu, probatzen duzu hortara errenditzera burua, ez, orduan, bada eguneroko lanketa bat, eta ez du zertan izan lanketa bat, mai batean eseri eta paper baten aurrekoa, buruari bueltak ematea ere bada, barrura begira jartzekoa, kanpoan ere zer egiten den ikustekoa, ez bakarrik bersolaritzan baizik edozein disiplinetan, ez dakit, ni saiatzen naiz pelikulak ikusten, saiatzen naiz desiente irakurtzen, saiatzen naiz seriak ikusten, musika entzuten dut, ez dakit, iturri askotatik edaten dugu, ez, eta gero, iturri horren sintesia bersotara ekartzen, lana da, eta zuk zure ordu honenak irratiari buruz pentsatzen, eta
irratian lan egiten ematen dituzun bezala, ba, ni saiatzen naiz nire ordu honenak bersoari eskaintzen ez. Bueno, beraz, lanean arginarena eta etxean lanetik kanpo pello. Nik ez dakit sustraik zenbat beta edo denbora daukan kolinarekin egoteko? Bueno, ni bersoarena da 24 orduz daramazun mozorro bat askotan, esan ni hau ez da fabrika baten lan egitea, goizeko 8:00 fitxatu eta 8 ordu beranduago hortik ateratzea, ez, batzutan nire denbora libreki kudatzeko aukera daukat, baina ez du esan nahi, batzutan desordutan etortzen etzaizkidanik burutazioak, ez, eta errota, martxan ez daukadanik, ez. Eta gero, sustrai eta kolina eta sustrai, saiatzen naiz biak elkarren gandik albezain hurbilen eukitzen, ez. Nekagarria egiten zaidalako bereizi beharra, eta nekagarria zaidalako, litzaidakelako batek ze pentsatzen duen, eta besteak ze pentsatzen duen bereizten ibiltzea etengabe, beraz, saiatzen naiz, denetan sustrai kolina bezala jokatzen, ez. Eta ez daukazue lan makala, ez da? Irudimenaren iturria ez agortzeko meritu handia daukazuela, olatuen metafora izan daiteke egokia, ez da? Inork ez daki non eta noiz sortzen diren, baino beti datoz etorri, ez da? Beti dira berdintxoak, baino beti dira ezberdinak ere, olatu horiek, eta bada ez bada, zuk esan duzun bezalaxe, lanean egon nadila. Bai, lanean egon, eta marea bera dagoenean, jakin eusten, eta marea gora dagoenean, jakin aprobetxatzen, ez? Ez dakit, hau ibilbide bat da, ez? Bide luze bat, eta ez zara beti olatuaren aparretan egoten, ez? Batzutan olatuaren ondoan egotea ere, tokatzen da, tokatu zait, eta aurrerantzean ere baliteke tokatzea, ez? Orduan, lanak ematen dizu, halako konstantzia bat, halako oreka bat, nik behar izaten dudana, oreka bat bai egiten ari zaren hortan, baino bai, ezakit, emozionalki ere bai, ez? Gauza hon bat lortu duzunean, biharamunean lanera eseritzea, ere da oinak lurrean jartzeko modu bat, ez? Eta egun txarra izan duzunean bezperan, esertzen zara lanera, eta igual, gauzak ateratzen zaizkizu, eta zure burua ere pixkat lasaitzen da, etzarelako hain txarra, ez? Oreka ezinbestekoa, baino sarritan artista askori entzuten diogu, ez da? Desorekatik ere, sormenera badagoela bide bat, ez da? Bai, nik uste dut sormenak baduela momentu bat, zure konfor eremutik atera egiten zaituena, ez? Eta zure konfor eremu hortatik ateratzen zarenean, gauza interesgarriak sortzen dituzulako. Baina, eraberean, oso nire kasuan behintzat, nire borroketako bat da, konfort eremutik atera zaituen elementu hori erosoa bihurtzen denean, berriz bilatzea beste elementu bat konfort eremu hortatik berriz ateratzeko. Ze bestela, zoaz beti nunbait erosotzen, eta erosotzen zaren toki hori inertzia bihurtzen zaizu, eta lehen esan dudan bezala, ibaian bera zoaz pareta jo arte, ez. Orduan, askotan, deserosotasun puntu hori behar izaten da, eta gure kasuan ez da bakarrik etortzen, orduan norberak bilatu behar izaten dio bere buruari. Asteburu honetako tabladuaren gainean igoko gara berriz, bigarren txapela, Xilaba txapelketa horretan, Xiberua, Lapurdi eta Baxenafarrako bertsolari gazteak gehienak zama haundia dute txapel horiek eta ingurura begira, ez da? Nola ikusten duzu bertako bertsogintzaren egoera? Badatoz promesa berriak edo promesak dagoeneko bertsolari bihurtuta daude osorik?
Bueno, nik uste dut, egoeraren argazki orokor bat egiten hasita, bertsolarien lagunak elkartea lan ona egiten ari dela, proiektu bat daukala, estrategia bat daukala, eta bertso eskoletan, hezkuntza arautuan, lan sendo bat egiten ari dela, gero eta bertso saio gehiago antolatzen direla iparraldeko 3 probintzietan, kasu hontan gero eta epaile gehiago dago epaile taldean, gero eta gai jartzaile gehiago dago gai jartzaile taldean, ikusten da elkartearen inguruan ere gero eta jende gehiago dabilela lanean, eta zentzu hortan, bai uste dut, bide bat egin dela, bide esanguratsu bat, ongi egindako bide bat, eta hortaz kontziente izan behar garela, ez? Horrek ez du esan nahi, ez denik oraindik bide zati bat falta, ez? Bai, txapelketatik txapelketara, silabatik silabarako tarte hortan, su hori piztuta mantentzen, kostatzen da, normala den bezala, gero, oraindik, nik uste badatorrela, badagoela ja bertsolari gazte talde bat ari dena etortzen, baina oraindik erabat etorri gabe dagoena, eta oraindik nik nahiko nuke belaunaldi gazteago bat etorri eta gu ostikoz jotzea, ez? Hori izango litzateke seinale onena, ez? Kanpotik begiratuta behintzat, sustrai ikusten duguna da Arzallus eta Kolina koska bat gainera daudela besteen gandik, ezta? Iparraldeko bertsolaritzari begira, ogoltza baten gainean jarraituko dugu, baina hurrengo urteari begira jarriko gara, ezta? Txapelketa nagusia izanen da, eta horri begira, hemendik aurrera, datozen hilabeteotan, aipatu izan duzu, arantza bat kentzeko gogoa daukazu horrekin. Zer da hori? Orain dela 4 urte, nik uste dut txapelketa nagusi on bat egin nuela, batez ere bi final aurreko on egin nituela, baina, finalean, arrazoi ezberdinengatik, ez nuela nerea eman, ez, eta bai gelditu nintzen amorru puntu batekin, bizitzan, ez zara inbestetan iristen Euskal Herriko final batera, eta aukera euki eta ez baliatzea, nahiko mingarria da norberetzat, ez? Gainera, jakin gabe berriz iristeko aukera eukiko duzun, ez? Eta orduan, bai, aurten nahiko nukela, azken urte bautako bide hau aprobetxatuz, berriz ere merituak egitea finalera iristeko, eta finalean, nire ezaugarri aurpegi berri, ertz ezberdin horiek erakusten segiz, gauza berriak probatuz, nire orduko, edo hemendik urtebeteko tenpleari bat datorkion bersokera eta jarrera batekin, nahiko nuke arantzatxo hori kendu alizatea, eta behintzat tabladutik lasai jeisteko moduko final bat egitea, baina ez dizut, hemen oso zaila dago horra iristera, merituak egin behar dira hortarako, eta momentuz, hasieratik hasi beharko da, eta gauzak ongi egin, ze bestela arantza, zaila dago kentzen. Ez dakit, gailurraren neurria zein den, ezta? Hemendik aurrera begira, non dago gailurra? Zein da zure Everest? Ez dakit, eta ez nago bat ere preokupatzen, esan nahi dut ni preokupatzen hauena da, egunero aurrera joatea, eta ez naiz ni nire buruari mugak jarriko dizkiona. Nik beti esaten dut, astebarruko lanak eramaten gaituela asteburutako saiotara, asteburutako saioek eramaten gaituztela txapelketara, eta orain ere hola segiko dut, ez, eta gailurrak zein diren eta zein ez diren, nik uste dut hori retiratuentzako galdera bat dela, eta behin retiratuta, esan daitekela, hau izan zen ere gailur bat, edo beste hau, ari denarentzat, ez dago dabilenarentzat, ez dago ez mugarik, ez gailurrik momentuan behintzat, ez. Asteburua igaro dut Hendaian, eta lagun bat zuen etxean, eta
eta taberna batean Sudoest egunkaria begiratu nuen, eta bertso txapelketaren arrastorik ez bertan. Oso gerrezpanago gainera gehien saltzen den kazeta da bertan. Horrek zer erakusten du, zuretzat? Bueno, erakusten du beste askotan Nafarroan ikusten duguna, ez? Berria eta gara eta Euskal Herria irratian barra dabilena, Diario de Navarran ez dela agertu ere egiten, ez? Bueno, Diario de Navarran behintzat, kompetizion de versolaris jarri zuten azkenean. Bueno, Ubekin. Baina, esan nahi dudana, irakurketa orokor bat eginez, ez? Ez gara existitzen, haientzako. Ez gara existitzen, existituko garen arte. Ze hori gauza horiek ere ez dira betiko, eta horiek ere batzutan nahi izaten dute gure berri eman, eta aste honetan bertan elkarrizketa eskaera bat egin digute, eta ez dago arazorik erantzuteko, eta nik uste dut, guri pena ematen digula horra ez iritsi alizatea, eta jende askoren gana ez iritsi alizatea, baino eraberean konplejurik ere ez daukagula, ez? Eta nik pentsatzen dudala, guk arazo bat daukagula ez garelako hoien gana iristen, baina hoiek ere arazo serio bat daukatela, ez badute kurritzen 1600 lagun biltzeko gai den evento bat Ipar Euskal Herrian, ez? Alde guztitatik begiratuta, periodistikoki begiratuta, politikoki begiratuta, nahi duzun ikuspegitik begiratuta, iruditzen zait, nahiko hankasartze sintomatiko eta handia. Eta nola ereiki zubiak, ezta, komunitate euskaldunaren eta beste komunitateen artean sarritan zaila izaten dela, ezta? Titiritero, filosofo, sortzaile noski, baino gero eguneroko bizitzan eta eguneroko jardunean eta holtza batetik bestera, ezta? Titiritero, filosofo, batetik bestera gainera, beste norbaiten mozorroan sartu behar izaten duzu bertsoa egiterakoan, ezta? Nola baiteko gaixotasun bat sortzen du horrek? Bueno, eskizofrenia bat. Ez dut uste, nik uste dut norbera saneatzen asko laguntzen duen zerbait dela. Beste baten larruan imaginatzea. Bai, beste baten larruan imaginatzea, eta gainera beste bat horri zure baitan dauden ezaugarri batzuk jartzea, ze azkenean bat edo beste izatea tokatzen zaizunean beti daukazu modua zuk utzi nahi duzun zerbait usteko, ez? Parodiatuz edo zure baitan dagoen ezaugarri bat erantziz pertsonaia horri, edo zuk gai horri buruz pentsatzen duzun zerbait esanez, edo gizarte joera batean kokatuz personaje hori, beti dago arrastoa usteko tokia, eta beti dago norberaren zerbait usteko zirrikitua, ez? Hori bilatzeko ere egiten dugu lan. Azken egunotan esan duzu, zure larruazal gehiago erakusten saiatu izan zarela, tipularen joku horretan, zer esan nahi duzu, hain zuzen ere? Zer esan nahi dudan, ez dagoela, bersolari bakoitzak ez daukala bersotan egiteko modu bat bakarrik. Eta ni ariketa batean agertu naiteke oso goxo eta oso xalo, baina hurrengoan agertu naiteke makarra, eta hurrengoan agertu naiteke provokatzaile, eta hurrengoan agertu naiteke politikoki zuzen, eta hurrengoan egin dezaket, izan naiteke, monja bat, baino korrektoagoa eta zorrotz eta zuzenagoa, ez? Ezinbestean polivalenteak izan behar duzuela. Bai, baina nik uste dut ez dela polivalentzia bat ezinbestekoa, da ni asetzen nauen polivalentzia bat ere bai, eta ez da jarrera bat bakarrik, da bersotan egiteko modu bat ere bai,
bueno, ez dakit, ez da gauza bera bersotan egitea bukaeran arrazoi sendoak eukiz, edo arrazoiari uko egin eta dena bersoa deskripzioz josiz, edo jarrera bat hartuz, edo ez dakit, edo personaje bat garatuz, bueno, ofizioi heltzeko eta bersolanei heltzeko helduleku ezberdin asko daude, eta askotan berso eskoletan eta bueno, inertziak eraman gaitu bersoa modu bakarrean osatzen, ez? Osatzera, bazakit, niri berso eskolan beti irakutsi zait, arrazoi bat jarri behar dela bukaeran. Eta, bueno, zu hortan zabiltzanean, bai, jasotzen duzu, eta saiatzen zara hortan, eta pasatzen dira urteak, eta pentsatzen duzu, baina, nun dago idatzi eta bukaeran arrazoi bat jarri behar denik, ez? Eta horren hasten zara gauzak kuestionatzen, eta desikasten, eta kolokan jartzen, eta zure egituratxoak egiten, ez? Eta zure helduleku ezberdinak pentsatzen, eta pixkat, hori ere bada azalberrien parte, ez? Sustrai Kolina, kazetaria ere bazara, eta hizkeretarako gainera trebezia berezia daukazu mikrofono hauetan erakusten ari zaren bezalaxe. Kazetari horretatik bertsolariak, Kolina bertsolariak zenba dauka? Ezakit, ni neburua kazetari baino elkarrizketatzaile konsideratu dut beti, eta elkarrizketak egiterako orduan saiatu naiz begirada bat itxasten, estilo bat itxasten elkarrizketei, ez? Eta zentzu hortan laguntzen dit bersoak, eta kazetaritzan ibili izanak, elkarrizketatzen ibili izanak, laguntzen dit bersotan egiteko ere, bai, ni naiz bietan, eta bi disiplina horiek, seguraski gehien landu ditudanak direlako, etengabe gurutzatzen zaizkit, ez? Bersotan asko lagundu diate, elkarrizketatu ditudan, ezagitzen bat personek esan dizkidatenak, asko lagundu diate ere bai, elkarrizketa horiek prestatzerakoan, egin ditudan gogoetak, egin ditudan ikerketatxoak, elkarrizketa horietara joaterakoan ikusi dudana, teloiaren atzean dagoena ikusteko aukera izateak, horre denak asko lagundu dit bersotarako. Eta bersolari izateak ere, lagundu dit jende horrekin egoterako orduan, jende horri galdetzerako orduan, eta bueno, esate izut, etengabe gurutzatu zaizkit biak. Guzti horiek laguntza izan direla, eta lagun haundia argazkitan zure ondoan ikusi genuen bertsolaria. Nor da Amets Arzalluz, zuretzat? Bueno, nik uste dut Amets Arzalluz bersolari handi bat dela, bide urratzaile trebe bat izan dena, eta niretzat beti izan da plazer bat berarekin kantatzea, beti da plazer bat berarekin kantatzea, eta larun batean emozio eta finalaren azken txampa berarekin partekatzeak, ilusio ez ezik, konplizidadea eta indarra eman zian, azken txampa hori aterazen bezalakoa aterazedin, ez da. Aipatu izan duzu, beste alde batetik, testu inguru jakin batean kokatu nahi izan duzula txapela, ez da, azkenekoa. Garai zailak bizi ditugula, bi aroren artean gaudela, likidoa ditzen den atmosfera batean, ez da? Zer esan nahi izan duzu? Bueno, ez dakit, ez da nire gogoeta propio bat, ez? Toki askotan irakurtzen da, ez? Azken aldian, aro bat bukatu dela, bestea ez dela oraindik hasi, eta tartean mustroak sortzen direla, ez? Eta garai horiei, garai likidoak esaten zaizkie, baina nik uste dut, azkenean horren azpien dagoena da, ezagutzen genuen mundu batetik gatozela, eta ezagutzen ez dugun mundu bat eruntzukoa zela, ez? Eta bertsoa izan daiteke faroa, zuretzat behintzat? Bueno, niretzat bertsoa da, etengabe mundua interpretatzeko
faro bat, momentua interpretatzeko faro bat. Nik ere ez pentsa dauzkadanik, daukadanik jende normalak edo beste edozeinek baino argi gehiago. Saiatzen naiz nire inguruan gertatzen dena ulertzen eta inguruan gertatzen denari begiratzen, baina nik ere ez dauzkat klabe guztiak ulertzeko gertatzen ari dena, ez? Amaitzeko berso bat, Sustrai Kolina, horrelakorik ez dugu eginen, lasai egon. Zorionak, mil esker Euskal Herria irratira etortzeagatik, arrotxapeatik oso gerdu gaude, badakizu, beraz mikrofona hauek zabalik daude zuretat. Zorionak, txapelarengatik, eta zorionak etxean zabaldu duzuen sehaska berri horrengatik. Ongi izan eta jarraitu lanean. Eskerrik asko zuei. Ongi izan. Mila esker.